Kaixo, arratsaldeon. Bitu, Eusko Jaurlaritzako telelaguntza zerbitzutik deitzi zut, Iñigo naiz. Eta dei honen arrazoi esan, jakinaraztie, aspaldi hontan, Azpeitiko zuen auzuen lapurretak egoten nahi dila. Orduan, gehien bat, argi ibiltzeko zeuek, ez da egiten haitu dezun zerbait, bai. Bai, bitu, zure hilo bai, bai, zure hilo bai arreposio bai, eta izatela kontu hartzen. Bueno, nik gehien bat deitzi zutze ertzainek jakinarazi dugu inguru hartan lapurretak egoten aiziela, eta adindunei eizizte eskola garai bateko timu egin eta ate joka, eta atiek markatzen da olako gauzak, orduan horratik ditzen izun. Bai, zen moz labitz bestela? Bai. No, ondo da jakiti. Bai. Bueno, zu badakizu, gu hemen, zurekin hitz egiteko prest gaudela, 325 egun, 24 ordu. Bai? Zerbitzu honek, zure ondu neotik nahi du momentu oro, eta jakizu, berdezuneako hemen gaudela. Bale? Bai, venga, beste besarkada bat. Hala, aio, uren arte, venga. Bai, beste zertezu Venga, eskerrik asko, gero arte.